Odei Esnaola EMU Telebistako kazetari ohia da. Aurreko ikasturtean komunikazioko ikasketak amaitu zituen eta orain EITBko Euskal Herria zuzenean saioan dihardu. Berarekin egon gara eta bere esperientzia kontatu digu. Arratsaldeon, Odei. Arratsaldeon, Xabier, arratsaldeon ikusentzuleok. Atzean ikusten duzu. Urte bete, gutxi grabera, iazko azaroan egin zuten halako deialdi ireki bat ETBko komunikatzaile orokor casting bat. Deitu zidatena, nire castinga gustatu zitzaiela eta beste aurrera pauso bat emateko, ja programa honi begira, Euskal Herria zuzenean programari begira. Eta egun, hortan nabil, aktualitateko programa bat da, aktualitateko gaia jorratzen. Goizeko 10:00 eta Arrasateko Poteoko kale mitikoa oraindik kutxa dago. Gure lana goizeko 11:00 hasten da. 11:00 apur bat gaia dagoeneko prestatuta daukagu, gidoekileekin eta produkzioko arduradunekin hitz egin, kamerarekin geratu, eta halako grabaketa egitera, ostean editatu, zuzendaritza departamentuari aurkeztu, eta behin, halako baieztapen edo okei bat daukazunean, play outera bidaltzen dugu, realizatzaileek ondoren pintsatzeko aukera izan dezaten. Eta bide batez, jakingo ote dute gorbata behar bezala lotzen? Nik uste, satisfakzio gehien ematen duena da zuzenekoetan egotea. Azkenean, zuk reportaje bat editatzen duzunean eta aurre ikusten duzunean, zuk badakizu telebistan zeaterako den. Zuk kamera aurrean zaudenean, zuzenekoan prestatu, eta ez dakizu une horretan ze itxurarekin, ze haustono, etxetik nolari zaizkizun ikusten. Arratsaldeon, Xabier, eta arratsaldeon ikusentzuleok. Gaur ez ezik, atzo ere Bizkaibuseko langile ordezkariak eta Foru Aldundiko kideak nik beti denik eukiet fijazio bat telebistarekiko asko gustatu izan zait, bai telebista eta bai irratia. Eta niretzat bai izan da alde horretatik lorpen bat, eta nolabait amets bat betetzea edo. EMU Telebistak eman zidana da, azkenean ordu asko dira kamera aurrean, urte osoan zehar azkenean 30 reportaje baino gehiago egitean base hori hartzen duzu ez, kamera aurrean lasai egotea, elkarrizketatzerakoan beste temperamentu bat edo izatea, eta horrek dudarik gabe sekulako indarra izan du ez, orain postu hau aurrera eramateko garaian. Ikusten duzue maraja bat bezala sentitzeko ez dela aurren urrutilon behar. Gogoan daukat reportaje bat grabatu genuena Gasteizen, zen kurlina praktikatzen. Kurlina niretzat oso kirol ez ezaguna zen eta egia esan aspergarritzat katalogatzen nuen, eta aurkitu ginen halako euskaldun jatorrekin eta halako taldea atseginarekin, izan zela gozada bat. Harrikada versus Euskal Herria zuzenean. Ai, amatxo! Pertsonalki ikasi ditudan gauzak da, zerbait gaizki ateratzerakoan, zer egin. Ikusentzunezko lenguaia hori nola limatu, esaten dena nola txukundu, gaiak nola tratatu. Kontuan hartu behar dugu eguneroko programa bat dela, aktualitateko programa bat, egunero lan asko dagoela egiteko programa aurrera ateratzeko, eta horrek ere beste seriotasun bat eskatzen duela. Baina ere espiritu hori galdu gabe eta jendeari irrifarrak orainik ateratzen ere jarretzen. Asteburuan pasan erea!